Orain honetan egingo dudana da sortu akorde pare bat, hartu eta zuzenean datorrena zuentzat gaur honela egin nahi dut. Istea da mezua zuengan bakarrik, zure mente alde batera utzi, eta arakatu barrura dagoen hori, sinistu ahots hori, esaten dizuna ezin dut eta oso gaizki egiten dut, ez zara zu programazio bat balitz bezala, antivirus, antivirus bat daukagu zuentzako orain, jarri hemen eta virusari hori kendu, virus hori atera orain, atera ezazu orain, atera bai, ez da zurea, ez da inoiz zurea izan, esentzia ari da, esentziaren bidea, aldarrikatu hemen orain, soberanoa zarela, zure energia, inork ezin duela inoiz, sekula inoiz,